Geroakoak. Camilo Lizardi erretore jaunaren etxean aurkitutako gutunaren azalpena. Iskribuak 11 orrialde ditu, holandarra deitzen den tamainakoak, eta soilik alde batetik daude idatziak. Gehien zuenek, zeuden sotoaren ezetasuna dala merillo, ezabaturik daukate goi partego zenbait lerrota lehendabizikoa, urte guzti horietan lurra ukitu zehonderaik, irakurtezina bihurtu duten mantxez beteta dago. Datarik ez daraman arren, erretorearen gutuna 1903 bide da. Izan eze, Obaba herrian 3 urte daramala adierazten du sinadura aurretik erredaktaturiko agurrean, eta Camilo Lizardi, aladio behintzat egun erretore denak, mendearen hasierakin batera egin zen bailara horretako herriskata auzo guztien kargu. Ohiturak edo izaera sobera urduri batek bilurrituriko grafia barrokoak eta baita arazoari ematen dion tratamentuak ere, azkeneko honek bereziki, eskola apartekoa adierazten dute. Orduko apaizgoan oizena baino askozazea aberatsagoa, Jesusen lagunen ikastetxetakoa apike. Gutunak ikaskide izandako bati zuzendutakoa diruri, baina ezin da jakin iskribuaren aipatu egoeragatik, haren izen eta goraberarik, are gutxiago sekula bidalia izanez zelarik. Sumatzen da alerek Lizardiren laguna ez ezik, nolabaiteko autoritatez jantzitako elizgizuna ere izan behartzula. Gutunak hain zuzen eta gai bezala hartutako gertaeraren esplikazioekin batera, aitormen kutsu bat dauka, kontseilu edo gupida bila letorken gizon erori baten zapore beti ere mikatza.